gaurkoan Kristine berri dugu gurekin, Dunboako ambulategiko erizainburu gisa. Eta elkarrizketarekin hasteko, denboran atzeran egingo dugu eta pixka bat, pandemiak nola harrapatu zizuen galdetu nahi nizun, Kristine. Bueno, pandemiak denei bezala harrapatu zigun asteburu batean. Golpetikan ostiralean gure lana normal bukatu genuen eta horrengo astelenean hankaz gora jarri zitzaigun bizitza denei bezala. Eta ordu eske hosti, aldaketa izugarriak izan du dira gure lan egiteko moduan, atentzio egiteko moduan, harrera egiteko moduan gaixoei, eta nik uste dut importantea dela jendeak ulertzea nolari geran funtzionatzen gure segurtasun neurriekin. Hori, komentatzen zenun bezala, lan egiteko modua goizetik gauera guztiz aldatu zen, ez? Ez dakit hau erraxa izan dute zen, edo horretik erreferenterik ote zen duten aldaketa hau egin alizateko. Erreferente bat ere, xiriginan korreka zuzendaritzakin, gu arduradun guztiek, eta hasi ginen zerotikan, ateak isten, segurtasun neurria jartzen, algenuen moduan. Protokoloak egunetik egunera aldatzen ziren. Orduan, gu hori ohituratzeko oso zaila izan da, oso zaila izan da, lehenengo hilabetean binipin. Gero pixkat jarraitu genuen ekain arte, ekainan normaltatzun pixka batekin, baina gure lan egiteko modua ez da aldatu, ez da aldatu. Zeo zer gehiago iriki dugu atea, baina gutxi, neurri asko jarri ditugu guretzat eta beste guztientzako. Guretzat batez ere, ze gu ez bagera zaintzen, nahiko lan daukagu ja, gure ordezkapenak lortzen, gaixotzen bagera, asko zere okerrago egongo gara. Okerrez banago, sistema, pandemiak bultzatu zuen sistema aldaketa hau, baina aurretik ere sistema kargatuta zegoen, ez? Aldaketa ezinbestekoa zen. Bai, batzutan pentsatzen dugu, pandemiak gauza txarra asko ekarri ditu, baina agian gure bizitzan eta gure lan egiteko moduan, batez ere Osakidetzan eta sanitario arloan, aldaketak derrigorrezkoak izango ditugu. Eta hemendik aurrera ez dugu lan egingo inoiz lehen bezala. Hori da, osea, sistema aldaketa honek etorkizunera begiratzen du, ja ez dugu ezagutuko aurretik ezagutzen genuen sistema bera, ez? Bai, ez dut uste bueltatuko geranik lehenoko sistemara. Orain, horrek ez du esan nahi, okerro lan egingo dugula, horrek ez du esan nahi, jendea ez dugula ikusiko, hor guztiak nahi duena esan priorizatu behar dugula, zein ikusi behar den eta zein ez. Eta zein aldan, dei telefoniko batekin, bere etxean geratu konsejo batzukin, aholku batzukin, eta zenek ez, eta bere baja behar izan ezkeo baja eman da, eta zenek etorri behar duen derrigorrezkoa dalako bai medikoak edo bai erizainak ikustea. Hori xera, orain azken finean egiten dena da lehen arreta hori telefono bidez egitea aurrez aurre izan beharrean, ez dakit zuentzat profesional moduan erraza ote den aldaketa hau egitea. Ez da erreza, jendeak pentsatzen du guretzako askoz ere komodoagoa dela, telefonoz hitz egitea gaixo batekin, edo eta arpegirez ikustea, eta gauza asko ez ikustea guretzako ere zailagoa da. Batez ere, ez danean zure gaixo bat, ezagutzen duzun gaixo bat, bai erizainentzat eta bai medikoentzat. Eta ikusita nola gauden gure arloan pertsonalekin, mediku falta erizain falta, askoz ere zailago egiten da, ez dezun ezagutzen pertsona bati deitzea, eta galdetzen nola nabaritzen dan, nola dagon, nahiz eta zuk historian ikusi, ze gaixotasuna dituen, baina ez duzu ezagutzen. Ez dakizu berak kontatzen dizkizun gauzak, nola dan, espresatzen danean, mina duen, ez duen, orduan hori ere asko zailago egiten da. Eta gure egoera horrelakoa da, egunero lan egiten dugu, geran baino jende gutxiago gaude lanean, ez? Batzuk gaixo, plaza falta dira, nahi dut esan ez gaudela egoki lan egiten, ez gaude gustora, ez gaude batere gustora. Hori galdetu behar nizun, ez dakit biztanleriak nola onartu duen aldaketa hau, aldaketaren beharra ulertzen alduen edo nolakoa? Nik uste dut ezetz, nik uste dut biztanleak pentsatzen dutela ez ditugula ikusi nahi.
Eta gauza ez da hori, guk ikusi behar ditugu ikusi beharrekoak. Eta ordenatu egin behar da. Medikoak lehen, pandemia baino lehen, nola interneten bidez eta telefonon bidez hartzen ziren zitak normalak etortzeko, bai medikuntzat eta bai, bueno, erizainentzako diferente izaten da, baina medikuntzako pertsona bat, estarriko min pixka batekin edo katarro txiki batekin etortzen zen medikura. Eta gero, etzegon tarterik ikusteko gauza garrantzitsuagoak. Eta beti gainezka, beti agenda gainezka, beti gainezka. Eta orain, ikusten da, ikusi beharrekoa, neurria hartu in behar da, eta oraindik ikasten ari gara. Baina ikusten da ikusi beharrekoa, eta beste gauzak telefonoz ere tratatzen dira. Nahi esan bai erizainak eta bai medikuak, bai katarroak, estarriko min txikiak, ondo eza egun batzu behar dituztenak ikusteko nondik dijoazten ondo ez horiek, eta norberak jakin behar duela tratatzen eta zaintzen, hori galdu eginda, galdu eginda. Orduan dena, dena medikuari galdetzen zaio. Eta guk uste dugu gauza minimo batzuk jende guztia jakin behar ditula. Bere burua zaintzeko. Eta medikua ikusita nola dagoen sistema eta sekargatua dagoen sistema erabili behar da behar denean. Eta behar hori denak ulertu behar dugu zer dan. Eta pandemiak zuen lankarga handitu du, ez dakit lankarga handitu den bezala, ba, bai baliabide ba, fisikoak edo pertsonal baliabideak handitu zaizkizuen ere. Bueno, karga bai handitu da, ze orain ikusten ditugu, lehen ikusten genituen pertsonak, batzutan telefonoz edo batzutan arpegizola, gero ditugu filtro hori egiten dana telefonoz, egunero dei pila bat ditugu, ordun hor ere erizaina jarri behar dira, filtroa sanitario batek egin behar dulako, eta hortik aparte, ba, ikusten ditugu gaixoak COVID direnak edo ez direnak, baina arriskoan daudenak, ikusi behar ditugu sala berezi batean, ordutegi berezi batean, trajea jarrita eta hori dena. Ez? Orduan, norbait pasatzen badan bulategitik esan az urgentzi bat daukala eta azten da estuka edo sukarra dauka eta ez du abisatu, pues horrek nahi du esan dena gelditzen dala, jarri behar dugula arropa guztia pertsonari atenditzeko, zergatik ba, positibo balin bada kutsatu alduelako eta gu arriskoan jartzen geralako. Eta bai, eta gero ba, baliabideak kontatu behar dizuet, ba, medikoak ez daudela. Ez hemen eta ez Espaini guztian. Ez dauden nahiko mediku plaza guztiak betetzeko. Pediatrak ere ez. Orduan, ordezkapenak egiteko oso gaizki gabiltza. Gaixo jartzeko, segu ere gaixo jarria eta batzuk ere pasadute koronavirusa, gelditzen gara bat gutxiagokein. Eta bere kupoko, o bere taldeko paziente hori guztia besteak ikusi behar dituzte. Orduan hori dena ordenatu behar da. Eta jendea alen eta alik eta oberen tratatzen, ez? Bestela, pues nik ulertzen den jendeak ez ulertzea hori, baina ez daude medikuak, ez daude pediatrak. Erizaina bukatu da lista guztia. Erizainak gehiago ditugu, baten bat gehiago, baina nire ditugu baja asko. Orduan, ez gaude soberan, baina nahi izan ezkeo eta behar izan ezkeo gehiago ez dago. Ez dago, momentu honetan ez dago, ez mediku bat, ez pediatra bat, eta ez erizain bat, langabezian. Urte bete behar daia da, pandemia iritsi zenetik, ez dakit langileen artean neke hori nabaritzen duzun, nola dauden ba, psikologikoki egoera honi aurre egiteko? Bai, nekea dago. Udaran izan genuen hor eguzki pixkat eta libratu genuen pixka bat ola oporrak eta hori, baina hori aguro bukatu zen. Eta udara baino lehen ezin izan du genuen jai egun bat ere hartu krisian geudelako. Eta gero udazkenetik aurrera ere hasi gera modu berean. Orduan nekatua gaude, batez ere ez dalako kontrolatzen. Eta gero eta gehiago dagolako, eta beti dala mendi bat bezala, ematen bi malaia igotzen ari gala beti, eta horrek fizikoki eta psikologikoki ere, ni ez dut konparatu nahi, fizikoki, ospitalean, lehenengo hilaran daudenak lanean,
horiek fizikoki daukate karga izugarria. Gurea da, desberdina da, pixkat, desegokitua gaude, ez gaude ondo antolatuak, ezin gera ondo antolatu, egun batetik bestea daude aldaketak, beti horrela gaude, ez da, bai, bai, nekatuak, nekatuak eta bukatzeko gogoakin, baina luzera dagoa. Azken egun hauetan, txertaketa kanpainak, ba, edabideetako, ba, lehen horri aldeetara, joan da, ez dakizuen kasuan, txertatzen hasi altzareten, edo txertaketa kanpainarekin loturiko, ba, irregulartasunik bizi ahal izango zuen zuek ere. Bueno, bai, txertatzen hasi dira, denak ez gaude txertatuak, lehenengo dosia, eta lehenengo taldeari jarri diote lehenengo dosia. Eta bai, hemen Bidasoako esian, txertatu dituzte urgentziko zerbitzuan, COVID plantatan, ospitalean eta ambulategietan. Bai, polemika izan da, ze atera da Irungo ospitala ere, banaketa, txertuen banaketa ez da oso proportzionale izan Gasteizetik, horrela bizitu dugu guk, ez? Bai. Eta orduan, nik uste hortik datozela kexak, ez? Ze igual, esi batzutan, jende gehiago txertatu da batera, eta bigarren dosia jartzen nahi dira, eta besteetara gu bezala goizkin batean gaude, eta batzuetan gauzak berandoago iristen dira. Baina, bueno, poliki, zentzu horretan ere hiritar mobilizazioak izan dira, ez, osasun sistema kalitatezko, osasun sistema publiko bat erreklamatzeko, ez dakit zuei hiritarren babes hori iritsi altzaizuen eta eskertzen aldu zuen. Bai, etorri izan dira eta egon dira hemen aurrean rebindikazio horiek eta esaten, eta bai, hombre, guretzako babesa da, baina nik esan behar dut gauza bat eta nik uste nerekin denak ados egongo direla. Martxoan hasi zanean pandemia, gauero 8:00 txalotzera ateratzen ziren, ez? Pertsona guztiak eta hori, eta eskerte genuen asko. Eta orain pasa da, beste aldera pasa gera. Orain batzutan daukagu agresibidadea, erasoa jasotzen ditugu, eta berbalak batez ere, eta batzutan ere gehiagora iritsi nahi dute, baina ez dute lortzen, eta nik uste dut ez dala ez gauza bat eta ez bestea. Ni igual ospitalekoak txaloak behar zituzten, vale, igual guri ere ondo etorri zaizkigu animatzeko, bai, baina nahiago dut ez txalotzea, gero, gure gain etorri behar balin badira, insultoka eta gaizkiesaka eta hori. Orduan, hobeto da, bakoitza bere lan egitea eta pixka bat empatia gehiago izatea. Eta elkarrizketarekin amaitzeko, Kristina, ez dakit nola begiratzen duen egungo osasun sistemak etorkizunera, nola ikusten duzuen etorkizuna? Zaila eta iluna. Erizainetan, adibidez, osasun sistema orokorra, momentu honetan, tokatzen zaiona da, revisio bat egin behar zen, aldaketa bat egin behar zen. Eta egiten ari ginen, egiten Gasteizetik, ja planteamentu berriak eta egiten ari ziren, pandemia sartu danean. Baina, esan dizutena, baliabide humanoak, batez ere medikoak eta erizainak gehiago aterako dira, ez askoz gehiago. Baina, medikoaren eta pediatrarena ez da konponduko. Hori, ambulategitan, ospitaletan espezialistak, era berean daude. Eta hori ez dakitzene konpondu behar den. Badakite Euskal Herrian hori ezin dela konpondu, Madriden konpondu behar da. Ze mediku bat lortzeko 10-11 urte behar dituzu. Eta ja denbora pasatzen ari da eta gauza okerrera doa. Eta hori lortzeko, eta gero hori balin bada lehenengo arazoa, gaizki egongo gera gauzak aldatzeko, ez badeitugu baliabide pertsonalak. Ba, primeran, Kristina, ba, osunarketa honekin gelditzen gara, mila esker zure hitzengatik. Zuri.